izan da gaur Galdako eta Altsasuren arteko senidetzea, udalaek parte hartze honean eta onarpena emoteana, ez dugu ikertzeari itxi eta iaz Momotxorrak kaos baten historioa dokumentalean batu zen berresunapen hori nolako izan zen, eta lan horren ondorioz proposatu gondun udalei senidetzea hau egitea eta gaurkoan bai ikusi dugu. Erakusketa gela jendez lepo gondala eta berri oso pozgarri eta bi herriek harrera okitea oso postekoa da. Gaur hemen gaude Galdakaon, Altsasu eta Galdakaon arteko senidetzea hau ospatzen, beharrezkoa ikusten genuen batez ere Andra Mariantza taldeak duela 50 urte inguru hasi zuen ikerketa horri eta gero duela 48 urte Altsasun aurkeztu zuen lan horri errekonozimendua emateko, beharrezkoa ikusten genuen Altsasuko inauteriak duen garrantzi hori bermatzea bai orain udalen artean eta hemendik aurrera udalek daukaten ardura hori behar bada ziurta ezagun, ahal dugun heinean, baita gainontzeko elkarteek eta haien loturak sendotzeko, euskara eta kultura transmititzen jarraitzeko. Ni Altsasuar bezala txikitatik urte bat duenetik atera nintzen Momotxorroz inguratuta lehenengo aldiz, ez naiz bakarra Altsasun horrela inauteria bizi dudanak, gerikoa da urtero milaka pertsona parte hartzen dugula inauterian. Eta berezia da guretzat Altsasuk duen inauteria, gainontzeko herriengatik berezen gaituen zerbait dugulako eta berezia gure guztiontzat, ez bai Momotxorrok zantzea zein gainontzeko pertsonaiez. Kepa Artutzea dutxa, Galdakoko Elizalde auzoan jaioza. Etxeko ganadua zaintzen, ortuan eta fabrikan egiten.